Aste honetan, Mugimendu Sozialistako militante bat atxilotua eta espetxeratua izan da 2018ko auzi batengatik. Hori dela eta, Kontseilu Sozialistek elkarretaratzeak burutu dituzte asteburuan zehar bere askatasuna eta absoluzioa eskatzeko. Gaurko tertulian aldiz, beste gai konplexu bat landuko dugu. Ezker Abertzaleak Euskal Herriko txosna eta jai gune ezberdinetan Mugimendu Sozialistari ezarri dion beto politikoa hain zuzen ere. Azkenik, elkarrizketa bat ere izango dugu. Bertan, Antonio Turiel, CSIko ikerlariarekin arituko gara, gero eta ohikoagoa den suministro krisiari buruz hitz egiteko, energia zein elikadura arloetan gero eta nabarmenagoa dena. Hau guztiaz hitz egiteko ongi etorrian gaurkoan Burnesiarrak. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quem quer a paz, se prepare para a guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Gaurkoan Haizea gaixorik dago, beraz ni izango naiz aurkezlea, eta gaurko gaiak tratatzeko, sarreran aipatu bezala, bi gai izango ditugu gaurko programan, eta alde batetik elkarrizketa mamitsu bat, plano globalago batean edo eskasiaren edo suministro faltaren inguruko krisi honen inguruan hitz egiteko, eta aldiz, tertuliaren zatia edo beste gai bati, gai lokalago bati eskainiko diogu, kasu honetan, txosnen inguruan eta bertan Mugimendu Sozialistak parte hartzeko aukeraren inguruan sortu den debate politikoa, ez? Gai hau abordatzeko nirekin ditut gaurkoan, Aniskinagatik hasita, Aitor Bizkarra Aitor. Apa, Martin. Manex Gurutxaga. Apa. Eta hemen ondoan, Pello Armazabal. Apa, egon. Ongi etorri denei. Gaiarekin hasiko gara zuzenean, ze programa honetan ez dugu notiziarik izango, denbora nahikoa egoteko bi gai mardul hauek lantzeko. Orduan, zuzenean, gaira sartuko gara, ondo iruditzen bazaizue. Lehenengo testuinguraketa txiki bat egingo dut, ze gai hau ez da, egunerokotasunean edonork manejatzen duen gai bat. Arraroa edo abstraktua egiten bazaio norbaiti gaia, adibide oso konkretua ditugu Gasteizko kasuan, Lazkaokoan edo Hernanikoan duela gutxi gertatu delako. Baina beste herri askotan ere gertatzen ari den zerbait da, ez? Gatazka moduko hau, nor sartu daitekeen txosnan, nor ez, nork erabaki dezakeen eta zergatik erabaki dezakeen, ez? Askotan hitz egin da veto politiko batetaz, veto politiko bat existitzen dela, kasu honetan, mugimendu sozialistarekiko, txosna hauetan sartzea galarazteko, eta zergatik esaten da veto politiko bat dela hau, sartzen den hau, edo erabaki hau, eta baita ere nork ezartzen duen veto politiko hau, hau da, ezker abertzalea zuzenean aplikatzen duena, hor ere askotan aipatzen da herri mugimendu baten existentzian ere, txosna hauetan parte hartzen duena edo presentzia daukana, eta supuestamente, egongo litzake eragile ezberdin asko osatzen duten herri mugimendu hori, eta beste aldetik, mugimendu sozialista erabat bakartua edo bere aldetik joten dena, eta orduan, gehiengo bat mugimendu sozialistaren aurka egongo litzakena, edo askotan horrela azaldu izan da eztabaida hau, ez. Eta, gero ja sartuko gara xehetasun gehiagotan, baina, galdera orokor bezala, hurbilpen orokor bat egiteko honekin hasiko nintzake. Bai, eta esate zenun bezala, veto politikok ari dira jartzen, aipatu dituzun hiru kasutan garbi ikustea, eta garbi esan behar dana, hoi aurrea ematen ari dana ezker abertzalea dala. Ezker abertzalea eta bere orbita politikoa edo deitu diezaiokegun hori. Baino batez ere ezker abertzalea dago interesauta beto politiko hoi sustatzen, nolabait ere baukalako mugimendu sozialistan aurkako estrategia politikoa. Eta hau da, betoai izaera politiko bat ematen jau daolako gureganako estrategia politiko baten txertatuta. Hau da, dauka helburu bezala edo nahi du mugimendu sozialista sozialki zokoratu, sozialki estigmatizatu, gero berau aukera politiko bezala eliminatuta azaltzeko gizarten. Ez da, orduan hortako, beto politikoa jartzea mugimendu txosnetan eta presentzia bat galaraztea festetan, beste errekurtso bat da ezker abertzaleana. Bai, justu, Manes aipatu duzu ezker abertzaletik haratago badagoela espazio bat, bueno, Martin ere herri mugimenduari erreferentzia egin diozu hasieran, eta uste dut ondo karakterizatu beharreko elementu bat dela, fundamentala delako, askotan ere ikusten dugulako nola ezker abertzalearen erabaki politiko horiek egiten diren herri mugimenduaren izenean edo horretan gotortuta edo pantaila horren babespean egiten dituen. Beste programaren batean atera izan da gai hau, ezpa ere. Bai, nik hor esan nahi nuena da askotan simplifikatzen dutela gure postura eta esaten dutela nolabait ukaezina dela ezker abertzaletik edo ezker abertzale organikotik haratagoko masa mugimendu baten existentzia ukatzen dugula eta bar, eta inondik inora, egia da herri mugimendu deitzen duten horren baitan kolektibo ezberdinak daudela, baina uste dut badaudela oinarri konpartidu batzuk azaleratu behar direnak, eta askotan agian kolektibo horien parte diren askok ere ez dituztenak esplizituki ulertzen, ez? Nola ulertzen dut nik behintzat herri mugimendua da intersekzionalidadearen baitan edo zapalkuntza anizkoitzak dauden errealitate bat irudikatzen duen mugimendu baten baitan, hau da, arazo ekologikoa, emakumeen auzia eta bar, hainbat mugimendu eratzen dira bakoitzak esparru hori lantzeko, baina fundamentala da euren koexistentziarako bakoitzak berea lantzea eta besteen esparruan ez sartzea. Hau da, esan dezakegu herri mugimendua ezaugarritzen duela elkarrekin kritika ezak edo besteen espazioa akritikoki errespetatzeak esan dezakegu. Horrek zer inplikatzen du ezker abertzalea ere espazio horren baitan kokatzen dugun neurrian sozialdemokraziarekiko akritikotasun bat eta hortaz zeharka bada ere sozialdemokraziaren onarpen bat. Uste dut gero hor beste elementu bat ere badagoela dela azkenean errealitate fragmentatu horretan jarduten den eragile multzo horretan inork ez duela osotasuna abordatzen eta osotasunaren ikuspegia duen bakarra ezker abertzalea izanik, nahieran erabili ditzakela bai herri mugimendu horietatik planteatzen diren aldarriak edo egiten diren ekintza ezberdinak, adibidez, programa elektoralean txertatuz edo gure kontrako argumentu bezala erabiliz. Bai, egia askotariko eragileek osatzen dutela herri mugimendua. Eta gainera jaiek eta txosnagunek eta balio diete nahi baldin bada horrelako une ritual gisara, komunitate gisa proiektatzeko herri mugimendua bera, horrelako identitate bat sortzeko hortik abiatuta. Eta hain zuzen ere, ezker abertzaleak hori instrumentalizatzen du, mugimendu honi ezker abertzaleari kritika erradikala egiten dion mugimendu bat katalogatzeko herri mugimenduaz kanpoko zerbait gisa, herri mugimendua erasotzen duen zerbait gisa, eta bar. Baina gero, zinez, jendeari galdetzen diozue zer den herri mugimendua, eta jendeak ez daki bereziki ongi kontzeptualizatzen. Hain da, kontzeptu lausoa ze nahi eran erabiltzen dutela. Nagusiki horrelako veto politikoak ezartzeko eta bar. Baina herri mugimenduan existitzen dena, esan beharra dago horrelako pluraltasun faltsu bat da. Zuk esan duzu horrelako base komun bat ere badaukatela eta oinarrietako bat da akritikotasuna eta hori ikusten da horrelako indar korrelazio puntual taktikoetan nola denak bat egiten duten eta bar. Eta gero herri mugimendua signifikante hori instrumentalizatzearena antzeko zerbait gertatzen da ere gazte mugimendua, ikasle mugimendua eta horrelakoekin. Hartzen dituzte horrelako izen oro hartzaile batzuk beren politika partikularrari horrelako izaera orokorrago bat emateko edo. Ikusi besterik ez dago, ateratzen du Ernaik prentsaurreko bat, gazte mugimenduak sinatu adibidez Hernanin, edo Badaukate ikasle antolakunde bat nire ustez anekdotikoa dena eta ikasle mugimendu deitzen diote, hori ere trikimailu ohikoa da. Bai, kuriosoa Hernani aipatu zula nola gazte mugimenduan izenen ateatzeu prentsaurreko bat Ernaik, baino handikan bi egunetara eta gazte mugimendu hortatikan kanpo uzteu GKS eta gaztetxea, adibidez, eta handikan bi egunetara gaztetxeak egiteu beste prentsaurreko bat eta gazte gehiago daude gazte mugimenduan, baina ez da, ez kuriosoa bai. Bai, maniobra hori ere beste nolabait errepikatzen da ere Gasteizko jaietan, nola gazte karparen izenean kanporatzen diren txosnetatik, gazte andana batzen dituzten, bai GKS eta bai etxebizitza sindikatua. Nik hor heldu nahiko nioke herri mugimenduaren aferaren puntuetako bati, izan ere egia da herri mugimenduaren kontzeptu horrek onartzen duela nolabaiteko kritikotasun puntu bat ere izan dezakeen jendea itxuraz behintzat ezker abertzalearen posizio ofizialari, baina errealki kontraesan bat suposatzen ez dion posizio politiko batetik, ez? Horre, burua etortzen zait jardun betetzen ari den papela Gasteizko txosnagunean, gu kanporatu gaituzten une berean jardun arazo gabe onartu dute eta sartu denetik etengabe ari da iaren presentzia bertan problematizatzen eta nolabait Sorturi bidea errezten ia bertatik kanporatu dezaken, ez? Nik uste adibide honek erakusten duela nolabait aparientziazko kritikotasun batetik ere funtzionala izan dakioken mugimendu bat ezker abertzaleari, inkluso eskuak horren beste ez zikintzerako orduan eta kasu honetan txosnekin loturik. Bueno, jardun baten batek ez badaki, Euskal Herri mailan jarduten duen beste antolakundeetakoa da. Nik eskatuko dizuet pixkat gehiago zehazteko gatazka kokatzerakoan, ze askotan kostatzen du edo irudikatzen da gatazka bi parteen arteko edo bi parte igualen arteko gatazka bezala, hau da ekidistantzia bat horrela orokortzen da, bi parteak izango lirakeela errudunak, ez, mugimendu sozialista eta ezker abertzalea berriro daude gatazkan, orduan ez da oso ondo ulertzen bakoitzak dauzkan arrazoiak gatazka hau sortzeko. Nork, osea, nola ezartzen da veto hau, aipatzen den veto hau, nola ezartzen du ezker abertzaleak aipatzen den veto hau, hori puntu importante izango litzateke ulertzeko veto gatazka hau, eta baita ere ze arrazoi dauka ezker abertzaleak horrenbesteko lotura izateko txosna hauekiko, horrelako rezeloaz defendatzeko txosna hauek, horrela, ez? Batez ere horrelako simbiosi edo identifikazio bat ematen delako txosna eta ezker abertzalearen artean, ez? Berdina izango balira bezala, edo legitimo bat egongo balitz bezala ezker abertzaleak, monopolio bat izateko txosna guztiena. Bai, betoak ezartzen ditu indarrez. Hola esan da, indarrez edo inposatuta, hau da, bere indar korrelazioak baimentzen dion lekutan, hau da, bere antolakundek edo bearekin ados dauden antolakundek gehiengoa dian lekutan, txosna batzuetan, ari dana da leku batzutan, aipatu dian hiru kasu horietan behintzat, mugimendu sozialista kanporatzen, gehiengoan izenen eta holako arrazoik eta desberdin eta anbigo batzuk erabiltzen. Kasu batzutan arrazoi tekniko batzuk, apelatzen ditue, beste batzutan, sentimentalismo bat edo dana halakoa, baino zentrala dana indarra erabiltzeula eta gehiengoan, ezkutatze gu botatzeko eta inolako argudio politikoek edo justifikazio politikoek eta sendo bat ere gabe. Gehiago da, holako, ambiguitate bat markatzea eta indarra inposatzea. Bai, nik hor uste dut adibidez Hernaniko kasura itzulita ikusi dela, nola sare sozialetan behintzat, uste dut eskualde mailan ezberdina izan dela, baina sare sozialetan behintzat nola euren prentsaurrekoaren, irudia azaldu duen, Ernaiek inolako irakurketa edo inolako, oinarri politiko arrazoitu bat esposatu gabe, nahikoa zaie gatazka hori performatzearekin, ezta? Hau da, uste dut, hor badagoela, nolabaiteko, kausa eta ondorioak nahasteko borondate bat, irudikatzeko gatazka bat existitzen dela hainbat mugimenduren artean eta batzuetan gu garela kanporatuak eta beste batzuetan beraiek, direla kanporatuak, nahiz eta gezurra izan eta nahiz eta guk behin eta berriz mahai gaineratu dugun nola ulertzen ditugun bai gaztetxeak, nola ulertuko genituzkeen txosnaguneak eta abar. Honi gehitu nahiko nioke nola askotan, ezker abertzaleak baliatzen duena, veto politiko hau ezartzeko den, udal, gobernuekin, izan EH Bilduren gobernuak edo izan EAJ edo PSOEren gobernuekin daukan, hitzarmenen monopolioa, ez? Asko igual joan ez Gasteizko kasura, gertutik ezagutzen dudalako, baina Gasteizko kasuan adibidez, herri mugimenduaren izenean ezartzen den veto politiko hori posible da, ezker abertzaleak eta txosna batzordeak monopolizatzen dutelako udalarekin, harremana. Zuk udalari, txosna jartzeko baimena eskatzen diozun momentuan, esaten dizuna da aukera bakarra, ezker abertzalearen espazio horretan jartzea dela, eta hortik kanpo ez dagoela txosnak. jartzerik, eta beraz horrek ematen die aukera bat nolabaiteko blindaje administratibo bat edo erabakitzeko nork jartzen duen txosna eta nor geratzen den kanpoan. Eta gero, kausa eta efektuen arteko nahasmendu hori ere esanguratsua da nola adierazten den beste modu batzuetan ere. Bueno, lehenengo eta behin, mugimendu bat betatzen dute politikoki horrelako gune batetik, zeina den lehenago aipatu bezala finantziazio iturri, bueno, sozializazio gune, propaganda egiteko gune, eta abar. Eta ez daude, badirudi ez daudela prest askotan horren ondorioak asumitzeko. Gero horrek ondorioak dauzka, mugimendu sozialistak politikoki salatzen du hori, edo bestelako gertakari batzuk ere gerta litezke, eta horren aurrean horrelako biktima paper moduko bat egiten dute, Hernaniko kasua da nabarmena, baina erabiltzen dute gero pasatu den hori, alegia, egin diguten erasoaren aurrean egin dugun salaketa baliatzen dute justifikazio retroaktibo gisa nahi baldin bada, justifikatzeko lehenago egin zuten betoa, ez dakite ulertzen den. Betatzen gaituzte Hernaniko txosnagunetik, gaztetxean non mugimendu sozialistako hainbat kide eta ibiltzen diren, gaztetxera doaz pare bat gauza esaten dizkiete eta egiten dute prentsaurreko bat, eta hori baliatzen da nolabait esatearren, justifikazio gisa iraganean egindako beto batetik. Hor kausa eta efektuarena. Eta Gasteizen, antzerako zerbait, ez? Bueno, Gasteizen ez dute inongo agiriren bidez justifikaziorik eman, baina horren aurreko salaketa jada baliatzen dute betoa justifikatzeko nolabait esatearren. Eta gainera, honi ere gehitu beharko litzaioke nolako, ez dakit, nolako mokofinak eta diren gurekin espazioak konpartitzerako, partekatzerako orduan adibidez txosnagunetan, baina gero ez die bost axola, bueno, Espainiako gobernuan PSOEren gobernua mantentzen egotea, makulu lanak egitea, neurri pentsaezinak aprobatzen laguntzea eta abar. Bai, eta esaten ari zinatenakin ere bai, pixkat instituziook eta EAJk ze paper betetzen duen guzti hortan ezker abertzaleakin, laguntzeielako ezker abertzaleak hoi den aurrea ematen, Lazkaon ere bai, oso garbi ikusi dugu, ezta? Gasteizen antzeko gauza bat pasa da, baina Lazkaon mugimendu sozialistak txosna batzordeari eskatu zionen bertan parte hartzeko ezker abertzaleak esan zion ezetz, ze hoi ezker abertzalean, espazio bat dala historikoki hola izan dela eta ez daukaula lekuik. Orduan, mugimendu sozialista jotea udaletxea esaten, beste leku bat emateko orduan, beste txosna bat, eta ezetz, txosna batzordeak gestionatzen ditula eta beek erabakitzen duela orduan. EAJk, udaletxean bitartez uzte dio erabakitzeko gaitasun guztia ezker abertzaleei eta ezker abertzaleak erabiltzen du, gu betatzeko eta gu, txosnatatik kanpo uzteko, ez? Pixkat instituzioan eta, txosna batzordean da ezker abertzaleen arteko harreman hori ondo irudikatzeula iruditzen zait. Eta hau guztia, ere txosnen afera hau guztia, markatzen da, horrelako borroka nahi bada kultural antikomunista zabalago baten baitan, sortzen ari dira ulermen marko bat, hedatzen saiatzen ari dira, horrelako klima oldarkor bat gure aurka, aurrerantzean ere, horrelako gertakariak, ahalbidetuko dituena edo bestelako erasoak eta ahalbidetuko dituena. Bai. Hori, aipatu beharrekoa da. Azkar, esango nukeena da, ikusita baita ere berririk izan ez dugula, baina etxebizitza sindikatuak salatu duela 70.000 euroko isunak jaso dituela etxe kaleratze bat geratzen saiatzeagatik edo horren aurka protestatzeagatik, nola, eraso guzti hauek, nola justifikatzen duten gure kontrako, jarrera oldarkorrago bat ezker abertzalearen eta bere oinarri sozialaren partetik, baina baita ere balio dioten, estatu aparatuei euren errepresioa eraginkorragoa izateko eta, kaltea are handiagoa izateko. Ez dugu ahaztu behar azkenean, nolabait, borroka prozesuak aurrera daramatzagun neurrian errepresioa ere jasaten dugula eta txosnetatik kanporatzea eta, hedatzen ari diren giro antikomunista hori ere, errepresioa bideratzeko erabat, aproposa eta lagungarria zaiola burgesiari. Bai, eta bukatzeko, Azken ideia, bai. bai, Peio esaten ari zenakin lotuta, nola txosnak, finantziazio iturri bezala ulertuta norbaitek behar baldin baditu momentu hontan mugimendu sozialistak behar ditula. Dauzkalako, beak aipatu bezala, 70.000ko multa etxebizitza sindikatuak, iak, 20.000ko ez dakit zenbat multa, ez dakit zer, osea, diru kantidade asko multatan, eta aldiz, Txosnak akaparatzen ari dianak ezker abertzaleak dauzkala alderdi bat EH Bildu instituzioetatik urtero 6 milioi euro irabazte dituna, dauzkala parlamentarioak urten 120.000 euro irabazte dituenak, ez dakit, osea, orduan norbaitek behar baldin badu eta norbaitek etekin ateako baldin badio diru horri, mugimendu sozialista dala eta ez ezker abertzalea, hori ere esan beharra dago. Honekin tertuliari amaiera emango diogu eta programaren bigarren zatiari bidea emango diogu. Kasu hontan elkarrizketa baten zati bat izango dugu, gero aparte aterako da elkarrizketa osorik. Kasu hontan gai globalago bati edo helduko diona, suministroen krisia edo deitu izan zaiona. Eta horretarako esan bezala, elkarrizketa mardul eta sakon bat daukagu. Antonio Turiel, licenciado en Física y Matemática y doctorado en Física Teórica por la UAM, actualmente investigador de Ciencias del Mar en el CSIC. Bienvenido y muchas gracias por estar hoy aquí. Buenos días, muchas gracias. Bien, lo primero que te pediría sería contextualizar un poco el tema, ¿no? El tema que nos trae hoy aquí, que es el del desabastecimiento, el de la crisis de suministros. Ya se ha hablado de este tema desde bastante antes de la pandemia incluso, con el tema de, la falta de los microchips, los cuellos de botella, sobre todo en el transporte marítimo, que aquello de que faltaban contenedores, etcétera. Y luego, los temas que han venido después, como, la propia pandemia que había paralizado parte de la producción, o ahora la guerra de Ucrania, que sobre todo se menciona en el tema del desabastecimiento energético y también alimenticio, por supuesto, han ido creando un debate o poniendo en el centro si el origen de la subida de los precios y la falta de suministros en estos ámbitos se debe a estos factores coyunturales o si es un problema más de fondo. Y es justamente lo que te voy a preguntar. ¿Es esto una cadena de infortunios en el que diferentes factores en cada momento están creando desabastecimiento o es un problema más de fondo y más complejo, más estructural más bien? Bueno, la pregunta obviamente es un poco capciosa, ¿no? Porque tal como la formulas estás dándome a entender que tengo que hablar de la parte que estructural. A ver, es cierto que todos estos factores que se han descrito, es cierto que han tenido su influencia y su peso. Entonces sí que ha habido factores coyunturales asociados a estos años tan movidos que hemos vivido. Desgraciadamente, yo creo que son los factores estructurales los que realmente tienen mucho más peso que los otros. Entonces, aunque de los otros se les puede atribuir una influencia y es real, yo creo que el problema real empieza bastante antes. Yo llevo muchos años hablando del problema del agotamiento de los combustibles fósiles y particularmente del petróleo. Sabemos que la producción de petróleo crudo convencional tocó máximo en el año 2005, eso quiere decir que ahora de hecho se produce menos petróleo convencional, se extrae menos petróleo convencional que en el año 2005. La producción ha permanecido bastante estancada durante muchos años y ahora está empezando a bajar con cierta rapidez. Para compensar que el petróleo crudo convencional ya no subía, se introdujeron otras cosas, incluyendo las arenas bituminosas del Canadá, los petróleos extrapesados de Venezuela, los biocombustibles y al final el fracking de los Estados Unidos. Todo eso ha tenido un recorrido que se ha agotado. Y entonces desde el año 2018 la producción total de hidrocarburos líquidos está bajando porque ya no se puede aumentar más, porque esto ya viene limitado por las leyes de la física. Aquí no es una cuestión de inversión ni de nada, simplemente se gasta energía, la extracción de energía, no puedes gastar más que lo que vas a extraer, con lo cual al final tienes que aceptar que la producción baje. Esto hace 50 años que se sabía que iba a pasar, está pasando ahora. Pero además el problema gordo es que como el petróleo mejor para refinar, para que está más preparado las refinerías, es aquel que tocó máximo en el 2005, nos estamos encontrando que la producción de diésel se estancó en el año 2015 y está cayendo desde el 2018 y ha caído ya un 15%. Entonces, en el año 2019 ya veíamos síntomas de todo este problema de suministro que se nos venía encima. Ya empezaba a faltar plástico y ya empezaron a faltar chips. Vino la pandemia, vino el confinamiento y todo esto quedó disimulado. ¿Y qué ha pasado? Que en el momento en el que has intentado volver a lo de antes, el problema que ya tenías encima no te está dejando, te está poniendo un peso encima y que no te deja subir. Pensemos que ahora mismo la producción de petróleo tampoco es capaz de subir, se mantiene un 4% por debajo de los niveles máximos del 2018, pero es que además la OPEP ahora ha dicho que no son capaces de aumentarla más, Estados Unidos ya está al límite de lo que pueden sacar, Rusia ha reconocido que ha superado ya su máximo de extracción y bueno, pues el mundo está abocado a una situación de descenso energético inevitable y eso encarece el transporte, particularmente porque además, como digo, lo primero y más afectado ha sido el diésel. Encarece el transporte por carretera, indirectamente encarece el transporte marítimo, pero es que además está afectando a las operaciones de minería, con lo cual encarece, dificulta o incluso imposibilita las tareas de extracción de las minas. Y entonces, claro, evidentemente ahora falta todo, pero es que es mucho peor, porque también está afectando y muy seriamente a la agricultura. Entonces, en este año 2022 estamos yendo a una crisis alimentaria global de unas proporciones como nunca se han visto y con muchas medidas proteccionistas de muchos países que están limitando las exportaciones de alimentos. Y esto es extremadamente preocupante. Entonces, en medio de la autocomplacencia general de no, esto es simplemente una situación pasajera, transitoria, todo va a seguir como ha ido hasta ahora, pues no, nos estamos encontrando con una parte estructural y además, lo que es peor, va a ir a peor, porque es inevitable que se agrave, porque ya estamos en la fase de descenso que encima, teniendo en cuenta la rápida desinversión que han hecho las petroleras en los últimos 8 años, o sea, tampoco acaba de empezar, garantiza que habrá un proceso estos primeros años de bajada muy rápida y descontrolada, porque al final no hay nadie al mando, nadie se ha preocupado de este tema, hasta que básicamente nos ha explotado en las narices y bueno, pues ahora es donde estamos. Ya has introducido algunos de los aspectos por los que te quería preguntar ahora, y es justamente qué forma va a tomar todo esto, qué consecuencias va a tener este desabastecimiento del que estamos hablando. La mayoría de las personas ya estamos notando un fenómeno que, por lo menos en las últimas décadas, era bastante desconocido en el primer mundo, que es el de la inflación, una subida de precios que, vamos, se está comiendo los sueldos y los ahorros de la gente. Pero más allá de eso, también se nota en las relaciones entre los países, ¿no? Hay países, bueno, la última noticia es el de Sri Lanka, que está a punto de entrar en bancarrota porque, bueno, la subida de los precios, de esos precios que, de los productos que se están desabastecidos, pues no puede ni comprarlos, combustible o algunos alimentos básicos, no puede comprarlos y como país está a punto de colapsar, ¿no? Entonces, ¿qué consecuencias o qué forma crees que va a tener esta crisis que acabamos de mencionar? Cuando se produce una escasez de bienes que tienen una demanda inelástica, que dicen los economistas, es decir, que tú no puedes elegir no consumirlos, tú no puedes decidir no consumir comida, por ejemplo. No puedes decidir no consumir combustible, sobre todo si tu modo de vida o lo que tú haces depende de esto. Entonces, cuando tú tienes una situación como esta en la que empieza a escasear estos bienes de realmente primerísima necesidad, lo primero que experimentas es lo que estamos experimentando, una subida de los precios. Pero esto no dura para siempre, es decir, en un momento determinado lo que pasa es que, por ejemplo, algunos países como Sri Lanka ahora mismo, pues quiebran y entonces, lógicamente, se apartan del tablero de juego internacional. Ellos quedan sumidos en la mierda, con perdón, pero dejan de consumir, con lo cual de repente se libera presión sobre la demanda, hay menos demanda. Entonces, este es un proceso que es conocido, ya tuvimos un anticipo de esto en el año 2018 con los vaivenes que hizo el precio del petróleo. Cuando el precio es suficientemente elevado, cuando las situaciones son suficientemente tensas, se acaba produciendo una situación de destrucción de la demanda. Es decir, pues básicamente ahí quien no puede seguir esto es como el juego de las sillas musicales, ¿no? Al final hay gente que se queda fuera del juego. Y entonces esto hace que para los demás haya más y eso hace que los precios bajen. Entonces lo que es de esperar en las primeras fases, en los primeros compases de esta crisis, es que haya sobre todo volatilidad en los precios. Precios en algunos momentos muy elevados que al final acaban cargándose a algunas empresas o incluso países, y luego precios muy bajos, porque cae de repente, por toda esta caída repentina de la demanda, que de hecho no son viables para las empresas que se dedican a la extracción, porque el problema que tenemos es que las empresas petroleras tienen unos costes de extracción ahora que son muy elevados y que ya por eso, evidentemente, es por lo cual las petroleras no están invirtiendo, ¿no? Con lo cual, realmente vamos a una situación que desde el punto de vista económico es incluso más tóxica que una de precios muy elevados, porque la volatilidad genera incertidumbre y no hay nada más tímido que $1 billón. Entonces, una situación de incertidumbre, lógicamente, no se invierte. Esto va a ser un poco la tónica inicial, o debería de serlo, porque si seguimos tomando las pésimas decisiones que se están tomando en el escenario internacional, podríamos saltarnos la primera fase y pasar directamente a la segunda, que es una en la que la carestía es permanente, y cuando la carestía es permanente, inevitablemente se llega a una situación en la cual el suministro empieza a ser deficiente. ¿Qué quiere decir esto? Que empieza a faltar. De hecho, una palabra que se oye mucho últimamente en Europa, demasiado, y por ejemplo, si vemos las medidas que ha tomado la Unión Europea en el paquete REPowerEU que aprobaron la semana pasada, nos encontramos que ya se habla abiertamente de racionamiento y se habla de cómo distribuir los bienes en racionamiento. Yo sobre esto hay un aspecto en el que yo querría incidir, que yo creo que vosotros lo tenéis bastante claro, pero que a lo mejor la audiencia a veces no lo tiene tan claro y sobre todo más intentará engañar, y es: cualquier medida de racionamiento es necesariamente una medida política, porque no hay una manera técnica de racionar. Es decir, cuando tú racionas, decides a quién va el qué. Con lo cual tú dices, doy prioridad a esto y no doy prioridad a aquello. Entonces, esto es muy importante porque como es una palabra que se va a repetir mucho en los próximos meses y en los próximos años, es muy importante que se entienda que esto no son decisiones de carácter técnico. Y este yo creo que es la fase, la segunda fase, que como digo, que si lo hacemos tan mal como lo vamos haciendo hasta ahora, pues a lo mejor nos saltamos la primera y vamos directamente a esto. Bien, con el tiempo que tenemos, estas eran más o menos las cuestiones que te queríamos plantear. Evidentemente, pues quedan muchas cuestiones a medias tintas o que se podrían desarrollar más, pero bueno, en principio tienes libre si quieres añadir alguna idea más. Bueno, yo mi comentario final es, tenemos que tener en cuenta que este año 2022 va a ser un año muy duro, va a ser un año muy difícil. Y yo a la gente que nos esté escuchando, sobre todo lo que les querría decir es, primero de todo, que mantengan la calma, que no desesperen, que las cosas se van a complicar y sobre todo que vayan haciendo un poco también una transición importante, que es la psicológica, la de comprender que este sistema se está acabando, pero eso no es necesariamente malo, que eso puede ser algo en realidad bueno. Hay estudios científicos que nos muestran que podemos vivir con un nivel de vida muy semejante al actual o incluso mejor consumiendo la décima parte de la energía, la décima parte de los materiales que estamos consumiendo en los países occidentales y particularmente en España o en el País Vasco, ¿no? Entonces, en ese sentido, hay que decir, hay una solución técnica, existe. El problema no es un problema técnico, es un problema social. Y en ese sentido es mucho más fácil o mucho más difícil. Pero en todo caso, ese ya no es mi trabajo porque no soy científico. Bien, pues es un problema social más que técnico, esa es la frase con la que nos vamos a quedar. Muchísimas gracias por estar aquí hoy y hasta pronto. Hasta luego. Honekin programa amaitu dugu. Eskerrik asko hor egoteagatik eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar.